Etorkinek osasun zerbitzuak betetzen dituzte. Inbaditu egin nahi gaituzte. Gizarte laguntzak bere ganatzen dituzte. Errefuxiatuak ezkutuko terroristak dira. Herrialdea lur jota utziko dute. Gure kultura desagerrarazi. Beldurgarria ez da? Ba, ahaztu denak, zurrumurruak dira, usteak, esamesak, azken finean, gezurrak. Horiekin eraikitzen da, egia ostearen munstroa. Baina zer da egia ostea? Erraza da, zerbaitengan sinestea, errealitateak kontrakoa esan arren. Pentsatzea Espainiak Eurovision irabaziko duela, jetia aralarren ezkutatzen dela, edo belmezen aurpegiak emotikonoen aitzindari izan zirela. Kontua da, informazioaren aroan ahaztu egin zaigula iristen zaizkigun albisteak kontrastatzea. WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram, telebista, internet egunkariek edo betiko txutxumutxuek sor dezaketena da egundoko elurbola. Edozein albiste faltsu ziztu bizian zabaltzen da bolbora bezala munstroa elikatuz. Zorionez, hemen dira argi eta garbi. Bi heroi, zeu bezala, gezur eta esamesak deusesteko prest. Egiaren indarrarekin usteak desegin egiten direlako. Lagunduko diguzu egia ostearen kontra borrokatzen.